Gabon hauetan Iruña oparitu da udalak bultzatutako kanpaina berriaren leloa. Tokiko negozioa laguntzeko eta gogorazteko hiriko establezimentoetan egindako erosketekin Iruña hobeagoa oparituko diogula gure buruari. Merkataritza sendogoarekin, kale bizigoekin eta jendearendako enpleguarekin. Azken batean inguru hurbilean aberastasun ekonomiko eta gogoaren aberastasun handiagoa lortzea zerbitzu zuzen emanez eta maskararen atzean irribarrea eskainiz eta aldi berean hiriarekiko harrotasuna eta horren partez izatearen sensazioa nabarmenduz. Horrela lanean jarraitu nahi da Pamplona bonuen hildo beretik 185.000 unitate saldu baitziren, persona askok tokiko saltokietan egindako erosketak handitzea eta establezimentu berriak ezagutzea lortuz. Iruñako udalak batkako 3 milioi euroko ekarpena egin du eta ekimen horrek 5 milioi euro baino gehiago mugitu ditu hiriko saltokietan egindako erosketetan. Gabon hauetan Iruña oparitu bi lan hildotan oinarritzen da nagusiki. Alde batetik, herritarrekiko komunikazioa eta hoien sensibilizazioa euskarri askotarikoen bidez. Eta bestetik, aste hoietan saltokiei erabiliko duten opari papera emanen zaie. Honako bezalako urte batean aparteko gastu hori egin ez dezaten. 825 opari paper bobina izanen dira osotara 6.600 kilo. Bolsa berrerabilgarriak ere emanen zaizkie. Halaber, udalak argazki lehiaketa bat antolatu du webgunearen bidez, kanpainaren paperarekin bildutako oparirik originalenak saritzeko. Egun hauetan Gabonetako opariak erostera zoazenean, izan establezimendu batean ala internet bidez, gogoan izan Iruñeko dendak. Izan ere, tokiko saltokietan erosten baduzu, kale biziak, merkataritza, sendoa, enplegua eta batez ere, itxaropena eta irribarrea oparituko dituzu. Gabon hauetan Iruña oparitu.